Eta gero, Kike Luzio, etzera bueltatzen danien kartzelatik urten da, uste dut lortua bada, berrogeiko ekainaren 15 libre izti, ez da? Bai. Eta etzera bueltatzen danien zer patzen jako? Bueno, etzera bueltu zanien udoretzia zelan ezerkion lani. Zer gaitik ezerkan lani? Beren ordezkue regimeneko ipini jabean, bere orduan etxokan lani. Bueno, dekan ofizitzu behar. Zuen argine. Da, bateri egiten zuen, orduan zazuean, etxeko basarrien lagundu, edo lana zeuko zenien deitututxean edo Bilboti da akin bierra iteko. Da gero aparte, medikue zuen orduen joan mediko bat, izena bezala da joan. Kapelazte. Kapelazte gero jo. Baina, emotutxean bierra, kobretan igualak eta kobretan basarri korritzen joan atxondo dana eta badio dana berak kobretutxean igualak, seguru bat. Emotutxean beha tanto prosinto bat, holan bizimodu holan etzaten joan. Holan etzaten joan bizimodu bat.